ejemplo así, mira, te explico. Nosotros los pedidos a domicilio los hacemos a través de internet. Duela 4 hilabete Pakok bere dendako menuak internet bidez eskaintzen hasi zen. Eskaera prestatu eta etxera eramaten dizu. Pues porque muchos de nuestros clientes nos preguntaban si llevábamos a casa. Bezeroen nahiei erantzun besterik ez duela egin kontatu digu, askok euren guraso adinduei eramateko deitzen baitute dendara. Etxerako zerbitzuan orain arte eskaintzen zena janari lasterra zen, baina Pakok plater tradizionalak saltzen ditu batez ere, haragi bolak eta txipiroiak saltzen ditu gehien. Mucha gente repite y bueno, es una vía más de facturación que tenemos en la tienda. Saltzaileentzat negozioa dibertsifikatzeko modua da. Catering Iruñaren kasuan, merkatu aldatzen ari zela konturatu ziren. Urtarrilean euren catering zerbitzuaren bigarren lerro bati ekin zioten, partikularrei eta enpresa batzarrei zuzenduta. Eta zergaitik internet bidez? Orain dela urte batzuk kontsulta guztiak telefonoz izaten ziren, ez? Eta ja azken urte honetan, pues ja jendea internetez galdetzen ditu, pues zalantza guztiek, ez? Zerbitzu berri honekin enpresek euren fakturazioa handitzea lortzen dute, datuen arabera 15% eta 25% bitartean nahi zuzen ere.